Hirugarren domeki honegaz berrazten gara gure bideoak. Lehenengo irakurgaren apostolen egineko liburutik hartutakoa da, eta han ikus dezakegun nolakoa zen lehenengo kristauen egoera. Naiz eta zailtasun bizietan bizi, haiek prest dagoz testimonioa egiteko, gure testigantza. Pedrok esaten dagoen moduan, geu gara gauza honen testigu, geu eta esaneko jakosanei jainkoak emoten dutzen Espiritu Santoa. Naiz eta iuntasun egon, Pedro eta besteok Espiritu Santoen eraginez, prest dagoz jaunaren bizitza goratzeko. Goratuko zaitut jauna honik atara nazulako, esaten dago salmoak. Eta geu salmoagaz batera, gauza bera esaten dugu. Goratuko dugu jaungoikoa, bera geure ondoan dagoelako, eta gure jabon dagoelako. Eta hau ikusten dugu jaungoikoaren bildotza dana. Bildotza da abadie, altarie eta biktima. Jesukristoren bizitzan agertzen diren hiru gauzak desberdinak eta hiru gauza esanguratsuak. Dano gauz deituta hau hartzeko. Hau hartzeko eta horrezagatik ikusten dugu evangelioan. Jesus prest dago geuri janari moteko, geu jateko, eta naiz eta arazoak egin, naiz eta geure gauzak egin. Guk alde batera ipintzen dugu zareak eta ez bestera, Jesusek esaten dagoen moduan, baina gero, berak dinoan moduan egiten dugunien, agertzen da emaitza. Benetako emaitz haundie eta bizie. Eta naiz eta akatsak egin, behin eta berriz dago Jesus prest onartzeko. Goikoaren errukioantasuna eta maitasuna beti prest dagoz, guk daukaguzan akatsak alde batera utzi, eta gero ondoan bizitzeko eta aurrera egiteko. Jainko zure postu daite dela beti berizi berritu eta gaztetu dozun zeure herria. Egizu, zeure seme alaba ordeko izatea berreskuratu izanaz posturik, usterik sendoena zitzaron daigula biztuera eguna. Otoitza zure herriko jaunari berbea eginez jazten da. Hau da, geu gara Espiritu Santuak bizitzera ekarten dauen berrikuntza. Eta gaztetzea ikusiz postu dugunak. Aldi berean, etorkizuneko berpisteren txaropenan bizitzera garamatzan adopzio filiala. Gero eta gehiago jaubetzen lagutzen duzku, giu garela dituek betiko bizirako. Onartu jauna, zure elizak pozik ekarritako eskaintzak eta olako posa emon deutzazun ezkero, emoi susututzat betiko zoriona. Opari egin gaineko otoitzen, jaunare eskatzen dutzagu guk, bere leizak, bere semearen berpizkuneren posez, gure posaren errazoi nagusi eta bakarra baita. Beterako bizitzan parte har dezakeguna jaso dezan. Doen aurkezpenak Kristoren eta erpiztutako Kristoren arteko topaketa sakonago eta esanguratsuago bizitzera garamatza. Jainkoak aragitutako sorkuntza berkiuzkunderen bidea erakusten duzku. Jaungoikoa kriatura moduan agertzen da, bizitza beti garaile izango dala adierazteko. Gorputzak urutzean eskainiz zeuren betera ekarri ditu lege zaharreko sakrifizioak, eta gozabatzeko zuri bere burua emonez, bera egin dabe abade, altara eta opari. Paskoko 5. prefazioa orduan gogoratzen jaku, Pasko misterioa berpistea Kristoren gorputzak urutzean emotetik sortzen dala. Golgotan entregarik ez badau, ez dago ilobi bat utzik. Aliantza zaharraren sakrifizioak bikain eroaten ditu Kristo berak. Zeinak salomena esketzen baitezku. Aliberean abadea izanik, bera egiten dau. Biktima eskeinia da. Eta altarea non be gorputza gertaten dan gurutzean. Hau da guztia ilobi utzik ikusteko. Non ikusten da argi eta garbi Kristoren berpistea. Eta baina ez dau egiten hainbeste zaratarik ez, normaltasunagaz Jesusek egiten dauazan gauza guztiak egiten dauz. Begitu bihotzenez jauna, zeure herriari eta betiko biziaren sakramentu ondan erabarritu dozunez. Egizu heldu daitela aintzaz beteko dan aragiaren biztuera ieskorra.
Eukaristia maitzean, janori eskatzen diogu begira diezagula. Aita batek nola begiratzen dutzen arazten ari dairan beseme alabei. Hau da, betirako bizitzaren sakramentuak era horretan, barritutako bondadea zemon diezagula zeroko ondasuna. Guztiok deitzen dugun berpizkundia besterik ez diranak. Baita berpizkunde horrek ezin dago ahaztu kolpien. Golgotan entregetik sortzen dela, ez dago gurbitzarik aurreko egiteko, ez dago gure bide bakarra. Bide bakarra da bizitzea. Bizitzea eta saiatzea daukagu zan egoerak beti begira aurrera eta aurrera eroa. Mila esker entzutagaitik, aste hon izan, domeka hona izan.